Maitena Ilarramendik eta Inigo Sarasola marrazkilariak Katerine Letamendi komikia aurkeztu dute Erein argitaletxearen eskutik. Egileek beren amonak 1956ko gerran bizi izandakoak jaso dituzte liburuan. Komiki bat baino gehiago, hau da nere edo gure amamaren oihua. Ez da orain sortu komiki hau, ez da komikiaren lehenengo orrian ere, ez da hasten. Historio hau hasten da amama Katerine bere barruan hasi zen, eta aspaldi duela hamarkada asko eta asko eta asko. 1936ko uztailaren 19 hasten da. Tolosan bizi zen, 24 urte zituen, eta egun batetik bestera gerrak eztanda egin zuen. Egunerokoa idazten zuen, ohitura hori izan du, beti gustatu izan zaio idaztea, eta bere ibilbide gogor eta bortitz horretan, egunerokoan idazten zuen bitakora bat zen berarentzat. Egon da, garai hartetik gaur arte, gordeta, su baxuan edo itxoiten, eta momentu honetan, oihu baten moduan atera da, eta guk oihu horri lekua eman diogu. Formekin, koloreekin eta hitzekin. Gure amama oso etxekoa zen, familia zen bere bizitzako erdigunea, ez zitzaion besterik inporta, eta hori ere islatzen da komikian. Baina guri beti hitz egiten zigun gerrataz, memoria bizia zeukan, eta memoria horiek hiltzatuak bere barrenean. Eta errepikatzen zuen esaldi bat zen, zuek ezin dezute ulertu gerra bat zer den. Bizi egin behar da. Gerra bat bizi egin behar da, nik bizi izan nuen bezala. Eta agian, komiki honekin, hau pixka bat gehiago, irakurlea gerturatuko da ulertzera eta sentintzera gerra bat zer den. Hori zergaitik, hemen dugun fenomeno honengatik, Inigo Sarasola Monti deitzen diot nik, urteak pasa ditu marrazten, dokumentazio lan ikaragarri zorrotza egin du, baina nik uste marrazki horiek zirela ere berarentzat terapia. Pampula de escape. Beti zeo zer izan barra lanetik kanpo. Hori da, eta sartzen zen bere bulegoan, eta marrazten hasi zen, eta horrela pasa ditu urteak. Neri zerbait aipatu zidan, duela urte asko. Eta izenburua galdetu zidan, eta hori nik Katerine esan nion, amamari gustatzen zitzaiolako Katerine, izenburua, bezala, izatea, baina gero ez nuen gehiago jakin. Urteak pasa ziren, eta gero deitu nion, eta esan zidan oso aurreratua zuela. Iraleko nire proiektutxo hori, aitonaren inguruko proiektutxo hori egiten ari nintzela, deitu eta esan zidan, hau nik oso aurreratua daukat, orduan bere etxera. Hiru horrealde falta dira mugatzeko. Eta folio mordo bat atera zidan, dena eskuz, nik hori apreziatzen dut, ze badakiz ez zaila, eta eskuz marraztua, eraikin historikoak, jantziak, garaiko jantziak, argiak, itzalak. Hegazkinak eta planoak argitu nituen. Saltzen da kotxe bat, Mikeletak etortzen, nik uste zirela Mikeletak izango, baino, Astarloza kotxea, Bilbon egiten zirela lusuzko kotxea, eta ez nekin ezer, eta horrekin hasi begiratzen da, sartuko eta. Gerraren kontrako irrintzia da, ez, argita garbi hau da zauri kolektibo bat, gure zauria ez dago itxita, eta are gehiago ikusita mundu mailako tentsio belikoak nolari diren pizten, ze iristen zaigun, orduan zauria irekita eta odola isurtzen jarraitzen du. Eta orduan, nire ustez amamakatik mugitu ditu izarrak eta hemen kolpe bat emateko mai gainean. Ze benetan gerra guztietan oso arraroa da lider politikoak hiltzea. Beraiek haien ipurdia salbatzen dute lehenengo, eta horretaz ondo arduratzen dira, eta hiltzen direnak dira herrixea. Orduan, hori nik uste oso firme eta oso konstiente egon behar garela horretaz. Askotan igual posizionatzea gara batekin besteakin, baina benetan nik ikusten dela goikoak eta beikoak
Goikoak fitxak mugitu, guk odola isuri edo malkoak. Eta obra hau da pixka bat, amamaren malkoak, eta ni malkoiei hitzak ematen.